Kaixo. Gustatzen zaizkizue imitazioak? Bai. Eskerrak, baitut batzuk eta, bueno, hau da lehenengoa, bale? Hau nire aita da. Ja, igual, zuzue nik bezain beste zautzen, baina... Badirudi ez zaituzte dala asko konbentzitu, baina... Eman 30 urte eta... Hor bai. Bueno, gehiago hauzkat. Hau bigarrena da, bale? Hau da patrulla kotxean kopilotoa den polizia sekretu bat. Coge la curva más cerrada, porque si no me deslizo. Hirugarrena. Ez da zizudala esan nahi, baina, badauka esan nahi bat, badauka zentzu bat, ez baina oso intimoa da, oso pertsonala orduan, ez zait asko gustatzen, edo norekin, ez dut esan nahi zu edo nortzarenik, baina, bueno, pertsonala da. Hau da, besoan esbastika bat tatuatu duen pertsona bat. Eta esango duzu, zergatik dauka poliziaren ahotsa, zuek esan duzu, ez nik. Madrilen bizi naiz, bale? Eta, bueno, hor behin imitazioa begin nuen, eta tipo bat etorri zitzaidan eta galdetu zidan. Honek zer esan nahi du? Polizia guztiek esbastika bat daukatela besoan tatuatuta? Eta nik galdetu nion. Honek zer esan nahi du? Polizia batek ere ez duela esbastika bat besoan tatuatuta? Osea, estadistikoki bat egon behar da. Hori zen. Hau da Dua Lipa. If you wanna run away with me, I know a galaxy and I can take you for a ride. Have the premonition that we fell into a rhythm where the music don't stop for life. Glitter in the sky, glitter in my eye, shine just the way I like. If you're feeling like you need a little bit of company, you met me at the perfect time. You want me, I want you, baby. My sugar boom, I'm levitating. The Milky Way, yeah. Bueno, berak ez du irakurtzen, bale? Berak badaki. Eta hori zen, hola jaintzi arte. Bueno, Beñat Iturbe, markatu, kaixo, zer moduz. Beñat Iturbe naiz, eta badakit zer pentsatzen ari zareten orain. Beñat Iturbe hori ez da Goazeneko Julen. Baten bat bai. Bueno, badazpada, azalduko dut. Goazen da gaztentzako telesail bat. Karo, agian horregatik ez duzu ezagutzen. Eta telesail honetan, pertsonai bat, Julen izena daukana, eta pertsonai hau antzezten duen aktorea, edo antzezlea, Beñat Iturbe da. Baina beste Beñat Iturbe bat. Osea, ez naiz ni. Beste pertsona bat, beste aurpegi bat, beste gorpuzkera bat, beste gimnasio errutina bat.
zeberak badauka, gimnasio rutina bat. Beste izaera bat, ez? Beste Beñat Iturbe bat. Eta duela urte batzuk, mezu bat jaso nuen Skypen, Skype, mezuak, eta, bueno, ume ez ezagun batek idatzi zidan, bueno, niretzat, ume gehienak ez ezagunak dira, hori, esaldi nahiko normala da, ume gehienak ez ezagunak dira niretzat, jazta. Bueno, ume ez ezagun batek idatzi zidan, eta galdetu zidan, kaixo, bueno, barkatu, gaizki, joder, orain arte gaizki esan dut, ez da goazen esan behar, barkatu, grabatzen ari gara eta, osea, berez ez da goazen, berez go-azen da. Zakit idatzi da ikusi duzuen, baina harridura ikurra dauka hor tartean. Orduan, galdetu zidan, kaixo, bueno, kaixo ez da galder, bueno, idatzi zidan, kaixo, zuzara goazeneko Julen? Eta, erantzun nion, ez, egia, erantzun nion, esan nion, ez naiz aktorea, ez dakita besten, dantzari oso traketxa naiz, eta galdetu zidan, bale, baina, zuzara goazeneko Julen, berak esan zuen, eta azkenean esan nionez ez beste Beñat Iturbe naiz. Beste Beñat Iturbea, ez? Ni humoregilea naiz. Eta esan zidan, nor? Eta saldu nion, karo, eske underground naiz. Ez ditut betiko gaiak jorratzen, ez? Ni bilatzen ari naiz pixka bat beste bide bat, ez? Beste humoregile mota bat naiz, agian horregatik ume batek ez nago ezagutzen, ez? Zagit entzun duzuen adibidez, masturbazio kontzeptua, ezagutzen duzue? Ez? Bale, masturbatzea da, etxean bakarrik zaudenean, norbaiten beroaren falta somatzen duzunean, edo dutxa bat hartu behar duzunean, eta bidaia aprobetxateagatik egiten duzun zerbait. Nik uste horrekin gutxi gara bera ulertu dugula guztiok. Dirudienez, asko gustatzen zain niri, esperientzia normalei, ze aurrekoa gezurra zen, osea, masturbazioa badakit normala dela, Vale. Esperientzia normalei gustatzen zait beti ekstra txiki bat gehitzea, ez? Orduan, irakurri dut, dirudienez, badagoela masturbatzeko momentuan, ekstra txiki bat gehitzeko aukera. Dirudienez, eskuaren gainean esertzen bazara, momentu batean eskua txingurritzen hasten da, eta orduan pixkat galtzen duzu hor, horrek badaki, sentsazioa galtzen duzu pixkat, ez? Eta orduan hor, masturbatzeko momentuan, badirudi beste norbaitek masturbatzen zaituela. Niri kontatu didate, bale? Hau YouTubeen da orduan, hau kontatu didate, lagun batek probatu nuen. Bueno, probatu nuen, bale, eta egia da. Egia da, beste norbaitek masturbatzen zaituela dirudi, baina aldi berean zure burmuinak besoari mugitzeko agindua bidali behar dio, orduan, dirudiena da, beste norbaitek masturbatzen zaituela, baina aldi berean zu ari zara tortilla bat prestatzen, momentu batean, sukaldea sartzen da, ez, ekuazioan, eta horrek pixka bat ateratzen dago, ez? Ez dut bukatzea lortzen, saiatu naiz pixka bat gastronomia kanpoan uzten, orduan egiten dudana da, eskuaren gainen eseri, eta txingurritzen denean, zain, geratzen naiz, eta dirudiena da, beste norbaitek, beste norbait masturbatzen duela. Ni 2008ko abuztuan bakarrik joan nintzen Portaventurara. Bueno, ausardi honen aurrean barreak, bale. 2008ko abuztua zen, bueno, berez, nik hau azaldu daiteke,
Ez dut uste zuen aurrean justifikatu behar nahizenik, baina, familiarekin oporretan geunden saloun, orduan, egun batean erabaki genuen anaiarekin sarrera gerostea, Portaventurara joateko, eta azken momentuan lanetik deitu zioten, bilara bat zeukala urrengo gunean, eta bueltatu behar izan zen Iruñara, eta, nik sarrerak nituen, eta aprobetxatzea erabaki nuen. Hau gezurra da, bale? Nik banekien anaia zela etorriko, eta alata guztiz ere, sarrera erosi nuen, nik Portaventurara joan nahi nuelako. 2008ko abuztuan, ezakit horretuko duzuen, baina movida bat zegoen pandemia mundial bat. Bueno, berez, hau ezin da esan, bale? Hau, ez esan inoiz pandemia mundiala, ze berez, denbora horrezagatik. Pandemia hitzak, dagoeneko badarama bere baitan mundiala kontzeptua. Ze, epidemia bezala hasten dena, mundiala denean bihurtzen da pandemia. Orduan, ez daukatzen zurik pandemia mundial esateak. Vale? Orduan, denbora horrezagatik, eresago da mundial kentzea eta bakarrik pandemia erabiltzea. Eta niri zait gustatzen jendearen denbora galtzea, baina argi geratu den pandemiak dagoeneko mundiala badaukala, orduan. Baina ez du balio, tío. Ez nuen merezita, ez dut hartuko. Beste batzuetan merezi nuen eta ez duzu egin, orduan horrekin, jazta. Kasu batean, bai, esan daitekela pandemia mundiala, hori da, galdetzen dizuetenean, pandemia hau zer moduz? Mundiala. Nahiko jende hil zen, osake, pandemia bezala. Pandemia bezala. Portaventura. Orduan, Portaventuran egon nintzen eta duela gutxi irekizuten, abuztuan oraindik ez genekien oso ondo nola jokatu beharko nuen, orduan Portaventura esperientzia pixkat desberdina zen. Adibidez, aurpegiak margotzekoa itxita zegoen, Polinesiako ikuskizuna itxita, gauzat mantendu zuten, eta ez zitzaidan ongiru ditu, oraindik argazkitan, tutuki esplaxetik atera eta hor jartzen duten argazkietan, prezio berdina mantendu zuten, baina aurpegi erdia ikusten zen bakarrik. Eta batzeukan beste onura bat, honek, ze normalean, eserleku guztiak betetzen dituzte Portaventuran, baina COVID garaian egiten zuten zen taldeka eserik jendea. Orduan, Dragon Canen 4 eserleku baldin badaude eta 3 talde bat esertzen bada, ez diote inor jartzen ondoan. Ez ezagunekin, ez duzu esperientzia hori partekatzen. Orduan, bakarrik joan da, bakarrik esertzen zinen toki guztietan. Bakarrik egin nuen Dragon Can, bakarrik egin nuen Huracan Condor, bakarrik egin nuen... hori dela Huracan Condor, ez? Eta bakarrik egin nuen Grand Canyon Rapids. Zagit ezagutzen duzuen, baina, hauek dira rafting baltsa hori batzuk 8 lagun esertzeko ahalmena dutenak. Ikusten dut orain batzuk oso azkarrak zaretela eta irudikatzen ari zaretela momentu hori. Ni hori eseritagon arte ez nintzen konturatu, ez hori gertazitekenik. Eta orduan txeia berandu zen, ez ere egiteko. Orduan hasi nintzen mugimendu hau darama berez, baltsak ez. Barne rotazio bat ere badu. Eta hori xeritan nengoen eta hasi zen pixkat ibai artifizial batean bera, eta honi gehitu zitzaion hau. Eta Portaventuran badago esperientziari ekstra txiki bat gehitzeko aukera ere. Ez nintzen nire eskuan eseri, bale? Baina badago ekstra bat. Hor, euro baten truke. Badaude, Grand Canyon Rapidseko ibilbidean zehar, ur pistola txiki batzuk, nuntzuk, pixkat, dagoeneko nahiko akuatikoa den esperientzia bati, ur txorrota txiki bat gehitzeko,
aukera ematen dizun, ez dakit nola hasi dudan saldia, baina, bueno, eta orduan, hor ikusi nuen, ume batek aukera hori hartu zuela, eta gurasoek emandako euro batekin, hor jarri zen, pixkat, baltsa horiek bustitzera. Eta hurbiltzen ari nintzela ikusi nuen aurreko taldea nola bustitzen zuen, eta nire momentua iritsi zenean begitara begiratu nuen, tipoa, berak begirada bueltatu zidan, eta orduan ikusi nuen horatzean munduko pena guztia, eta oso azkar, segundo eskas batean, erabaki hartu zuen, eta ni hurbiltzen ari nintzela, pistola kendu zuen, nahiago izan zuen ondoko pareta bustitzea, nire duintasunari, ez zitzaion asko geratzen, baina eskertu nuen. Orduan, kanpotik ikusi nuen nire burua, 27 urteko gizon heldu bat, Grand Canyon Rapidsen behera, ume ez ezagun batek, bizitza barkatu zidan, eta orduan erabaki nuen hortik atera behar nintzela, eta gurasoei deitu nien, nire bilatortzeko. Bueno, nik saiatu nahi zagu ondo egiten, egon dira momentu batzuk, beste batzuk ere egon dira. Baina nik izan nahi dut profesionala. Osea, izan nahi dut profesional on bat. Jendeak jakin detzala, etzema naiz, profesional egingo dudala lana eta profesionala izango naizela. Eta hortan badut referentzia bat, niretzat profesionaltasun handien erakutsi duten pertsonak dira Titaniceko musikariak. Ezakit ezagutzen dituzuen, baina bueno, esaten dena da, Titanic itxasontzia ondoratzen hasi zenean, bertan jotzen zuten musikariek, banda osatzen zuten musikariek, ez ziotela inoiz jotzeari utzi. Eta hori profesional on baten marka da. Baina ez dut uste oso soinu ederrik ateratzenik hortik, momentu horretan ez? Osea, bizitza bukatzen ari denean, eriotza begitara begira duzu, jendea, pixkat, oiuka, lasterka, bizitza salbatzen saiatzen ari da. Momentu horretan oso zaila izan behar da, trompetatik bota behar den haize kopuru zehatza asmatzea, ez? Horrelako zerbait izango zen, seguramente, ostia, ez dut uste asko lagundu zutenik, ez? Egoera txartu zuten. Eta, bueno, nik ere horrelako profesionala izan nahi dut. Eskerrik asko, YouTube!